Piraten indarra eta bizipoza bideoklip zoragarri bat ikusiko dugu laster batean hemen, hitz egingo dugu familiekin, hitz egingo dugu haur minbiziari buruz, hitz egingo dugu elkarteekin, benetan gai sakona, bezain interesgarria eta beharrezkoa honi buruz hitz egitea noski baietz. Eta zuek zerbait kontatu nahi baldin badiguzue, 600-565-5656. Has gaitezen gure lehendabiziko gonbidatuarekin, berak Maider du izena eta 2 seme ditu, 7 eta 10 urtekoak. Gaztenari minbizia diagnostikatu zioten 3 urte zituela. Nola izan zen hasiera, nolakoa izan da bidea eta nola daude orain? Gurekin da Maider Galende. Kaixo Maider. Arratsaldeon. Arratsaldeon eta hasteko eskerrak eman dizkizugu. Zuei, etortzearren. Hasi gaitezen kontatzen, lehen aldia da hau telebistan kontatzen duzula, hori bai? Bai, lehen aldia bai, telebistara natorrela. Eta, zer mundu zaude, lasai zaude? Bueno, pixkatu guri. Bueno, saiatuko gara denon artean gauza oso ondo joango da seguru. Zuen semeari 3 urterekin diagnostikatu zioten, kontatuko diguzuen nola izan zen hasiera hori minbizia, noski? Bueno, berak begiko minbizia du, retinoblastoma deitzen den minbizia, eta, bueno, gure barik diagnostika hotzagun, ikusi hotzagun begien espilu bat moduen itotzala, katu ekiten daben hori espilue, eta joan ginen, bada espada, zer dauen, eta hor hasi ginen ja bueltaka. Gure arazoa edo izen da, gauza desberdina izen da, guk Madrilen, tratamendu guztien Madrilen indogu. Kimioa gurutzetako ospitalean izen da, baina tratamendu diagnostikoa eta dana izen da Madrilen. Beraz, begien ispilu moduko bat sumatzen zenioten, islada egiten zuela edo? Bai, hori da. Oso sintoma txikia da hori? Bai, baina gero beste sintoma, mundu honetan sartuta gero, jakin dugu beste sintoma bat bebai dala argazkietan, ondo dauen begia gorri agertuten da, eta txarto dauena ez, zuri agertuten da. Eta guk ikusi dugu argazkietan, hori jakin eta gero, eta bai, Holanda. Eta diagnostikoa jaso zenutenean, albistea jaso zenutenean, nola hartu zenuten, nola jasotzen da hori? Aldan moduen. Oso gogorra edo geratuten zara geldi. Ez dakit, ni holan geratu nintzen, geldi, ni ez nintzen joan pentsetan esan goztiela minbizi bat dauela, edo sospetza dauela minbizia dauela, ez. Ni joan nintzen katarata bat. Ez dakit, zozer erreza, ume txiki bateri minbizia, karo nik ez dut okindugu inguruen, baina ez neban bentzetan niri tukako jaten, nire semeari, nire etxera etorriko zanik. Baina, bai, heldu zan bai. Eta ia hartu gabe, Madridera, kimioterapia, psikologoak, dana. Denetarik. Dana. Batean zurrumilo batean sartzen zara? Bai, mundu ez ezagun baten sartuten zara. Ez tozu nahi mundu baten. Baina, ondo. Eta horretarako dago elkartea. Eta berak nola erreakzionatu zuen, nola eraman zuen hori guztia? Nire semeak? Semeak, bai. Bueno, nik konparaketa bat indot beti da, nire aita minbizigaz hil zan, eta nire semeak minbizia aukin dau. Eta ez da oso desberdina izan da eroateko modue. Ume batek ondo dauenean, ondo dau. Orduen, kimia mototzen momentuen, txarto sentita zan, eta hor bai eguen txarto, baina gero berak ezaban arriskurik ikusten, ezaban bere bizitzan arriskurik ikusten, ezaban ulertzen, 3 urtekin ez tozu ulertzen dauela hilteko arrisku bet, edo ez, bera, ondo guenean zoriontzu zan, ume bat zan, 3 urteko ume bat zan, baina, holan, berak esan dau, hori, operau da bienean, eta gero bai, kimioakin eta aserre handiak, eta baina, gero ondo guenean, alai, posik. Ume baten moduen, 3 urteko ume bat. 3 urteko ume bat, zuek berari zer eta nola azaldu zenioten? Azaldu, guri psikologoak azaldu oskun zelan azaldu, berari zerreuen. Eta zelan azaldu ume bateri, errez, hitz errezekin, bitxito bat dau, minbizia deitzen dana, eta aukeratu dau zure begia jatea. Holan erreza izen zen. Eta orduen, zerin bar dugu, kendu. Orduen begia kentzen badugu, bitxito behioan ingo da.
eta hori zen bere azalpena. Erreza, guri esatozkuen, azalpen errez bat emon bihotzazue, ez da ulertzen gehiago. Nik ez dakit gaur egun ulertu dauen guztiz, edo berak dakin, bueno, ez dakit, 7 urtekin ez dakin oraino egondan ez arriskurik, ez zer, baina bueno, ondo. Orain 7 urte ditu, ez da? Zer esan duzu? Ebakuntza etorri zen, ez da? Eta begiak kendu zioten. Eta protesia jarri. Bai. Horre protesiak mantenimendu beteko bizitza guztirako. Oin txikia danean, da gehiago, 6 behin, urtero ziur, baina igual, segun eta zelan hasten dan bera, baldatu behar jako, edo ez. Txikik eratuten baiako, ez, da orduen horre dire, viajean Madrilera, joan etorriek, baina bueno, bera oitute dau, bidaietara eta horretara oitute dau, eta kendu ipinie, bai. Orduen, ondo. Posik. 7 urte dituela esan duzu. Horri izaten da adin bat, eta zergatik, eta nola, eta galdetzen dena, agian gerora izan ditu galdera gehiago? Bai, berak adibidez, gaixorik egon zen tartean ez. Baina gero, psikologoak azaldu oskun, hasten doan einean, joango da galderak egiten, normala da moduen. Orduen, bere galdera da, betikoa, segaitik niri, ez, segaitik bitxitok aukeratu dau nire begia jatea eta ez beste batena, dekot bideo bat grabaute, bera komunian eta hasten da, eta segaitik operatu goztien nire hainbeste biderrez, baina ni ez naz txarto egon. Eta, klaro, berak azkenean tratamenduen lokartu dabe askotan, ze esaten dana fondo de ojo iteko, lokartu iten zabien guztiz. Orduen, berak horre dana, berandako izen dire, hori, eta hori galdetzen do, segaitik lokartu hostia inbeste, eta baina hori gerora etorri da. Eta begiana, berak gainera zaten dago, bera dala superhero eta horrekin begiakin ikusi aldauela pila bat. Orduen, ez teko, momentuz ondo hartu dau. Bere inguruak behon hartu dago oso ondo, hori begarrantzitzu da, eskolan eta hartu da oso ondo duen, ondo. Eta Gurutzetako ospitalean ezagutu zenuten Aspanovaz elkartea? Bai, entzun gendun Aspanovazeri buruz Gurutzetako ospitalean. Alan da guztiz be, nire izan koinatan, nire izan lobak, ukiban minbizia baita. Eta orduen eurepea saldu ziguten, nire izan koinatak eta saldu ziguten, zelan Aspanova zeuen, eta zeriten zabien, umen dako, minbizia auken umen familien dako laguntzak, eta orduen aurekin harremanetan jarri ginen. Eta zuentzat zer da, Aspanovaz? Izkutuen dauen eskue laguntzen, gaixotasuna bizitzen zabizen bitartean, hori, familia, bai, dana. Hor momentuen, esara ohartzen, baina, bai, laguntza pilo bat. Esatutut, eskutuan dauen eskutsu bet, butz egiten dotzun, lagundu egiten dotzule, hor garaien aurrera jarraituten. Bai. Gainera, laguntza modu askotakoa ez, behar bada batzuetan morala edo laguntza psikologikoa, animoa, ez da? Eta bestetik, hor, burokraziak eta paperak eta gauza asko egin behar dira. Bai, guara aldu ginen eta, hori, hau pasauiako, ez dakigu zerrein, eta hori, jesartzen dotzuen mai baten, eta azten dire, zuek ez dakizue, baina guk bai. Guk, zuekin bardo zuena da, zure semea eta sarduratu, eta nik esango zut, zerin bardo zuen dana lortuteko, dekusen eskubideak, dekusen laguntzak, dana. Eta errez, joan bezaile, ona, hauen, eta hauen, eta ona, eta hauen, eta hauen, eta bidea errezten. Gero, diru laguntzape, bai, guk adibidez, hainbeste bidai iterakoan, eskaintzen dotzue, bidaiak eskaintzen dotzue etxea Madrilen egoteko, eurek aukerea dekoie, eskaintzen dotzue hori dana. Gure kasuen, hainbesteko bidei iterakoan. Eta gero psikologikoa, guri laguntza psikologikoa zieratik, zen da, eta gaur egun, nire semeak adibidez atzerak egiten badau, bai gaixorik egon danak eta bai nausiek, nausiepe bizi zen dau bera nahian gaixotasuna. Orduen, laguntza bar dauen momentuen edo guk, gurasoak, beti ukin dugu. Eta hori guretako izan da oso garrantzitsue. Eta zer esan nahi diozu, zen mezu eman nahi diozu Aspanovaz elkarteari? Zer esan Aspanovazeri? Lehenengo da eskerrik asko. Hori ez naz nekatuko sekul eskerrak emoten. Eta hori,
ez dakiz emezu, benetan, eskerrik asko hor egoteagaitik familie guztiekin, eta familie guztien dako, eta ez tegot zer esan gehiago, egia esan. Guk baditugu mezuak zuretzat. Bai. Bai, jasotzen ari gara mezuak eta nik pare bat irakurriko izkizut. Bai? Lehendabizikoak dio, aupa Maider irrifar polito horrekin kontatuz gero zuen bizipena, ziur nago zure semeak ama zoragarri bat duela. Bai? Lehendabizikoa. Eta bigarrena, kaixo Maider, babes osoa zure familiari eta nola ez, zure semeari eredugarriak zarete. Eskerrik asko. Hori da jendeak. Bolita. Bideoklip bat aurkeztu nahi dugu gaur, ikusiko dugu, laster iritsiko da momentua, Piraten indarra, ezta? Kantu bideoklipa, zer izan da zuentzat hori? Bueno, guretzat esperientzia oso polita, batez benire semeantzat, hori, dantza, araioan, porrotz ezagutu, itxasortzian. Zuek agertzen zarete, bideoklipean, protagonistak zarete? Hombre, protagonistak. Batzuen artean agertuten gara. Eta, hori, bueno, posten gara horregoteaz. Egi esan, deitzea, gu aukeratzea horra joateko bebai, bueno, ondo pasagendun. Gozten ezagutzera bideoklipean parte hartu duen beste gonbidatu bat? Beste gonbidatu bat, ze bideoklipean zeuk esan duzu, jende asko izan zarete protagonistak. Nereak 15 urte ditu eta bera oso gaztea bada ere, asko bizi izan du, batez ere 11 urterekin minbizia diagnostikatu ziotelako. Bera kontatuko digu zer moduz dagoen orain, gurekin da Nerea Remiro. Kaixo Nerea. Arratsaldeon. Zuk ere parte hartu duzu, bideoklipean? Bai. Bueno, laster ikusiko dugu, laster benetan polita, Inaute Lorrietak abestuta, eta Arantxa ez, Amaia Agirrek hitzak jarrita. Laster ikusiko dugu, Nerea, zuk 15 urte dituzu, oso gaztea zara, baina esperientzia asko bizi izan dituzu. Besteak beste 11 urterekin, minbizia diagnostikatu zizuten, nola gogoratzen duzu momentu hura? Ni egisa esan, txikisa nintzen, ez nekixen zezan minbizia ez da. Dana izan zen, prozesu bat, azkarra. Izan zen, ospitalera jun, diagnostikau, eta hasi prozesu danakin. Kimioakin, radioakin, operazioekin. Ni jauzi nintzen, 11 urte nitzuela. Eta, jo nintzen ospitalera minakin nebilalako. Eta fraktura eta medikazioa emun zuztien, eta, pasauen jaten. Nera izpakin jolasten, ikusi zuztan bultoa naukola, eta, segitxuan urgentzitara, ospitalera, eta suposatzen zabien naukola sarkoma de eguin, minbizi mota bat ezurretakoa. Eta, ja kruzesera, por si acaso, eta esan zuztien, sarkoma de eguin naukola. Segitxuan reservorizioa jarri, kimioak inasi, radioa, operazioak. Zuk 11 urte zen dituen? Bai. Nola erreakzionatu zenuen zuk? Zeren kontatzen duzu dena oso azkar baliz bezala, eta hala izango zen. Baina zuk izango zenuen momentu bat pentsatzeko, zer da hau? Nik ez nekixen zezan. Nik pentsatzen hauen bakarrik nagusixak eukizeikiela. Nik umiak ez nekixen, hemen bizisa eduki zeukiela. Ez nekixen. Eta zinintzenean ospitalera ni negarrez, azkenean nekixen zan ospitala, ez nagoen ezagutzen ospital hori, probak, eta izan zen oso azkarra, bildurra, izan zen apur bat impactantia. Zuk 11 urtera arte, hori gertatu zitzaizun arte, minbizia hitza entzun ere ez edo gogoan ere etzen eukan. Ez nekixen. Eta horregatik zaude gaur hemen. Bai. Minbizia hitz egin behar delako, ezta? Bai, zabaldu zabaldu nahi duzun mezua? Nik usteot, hau hitz egiteko gai bat dala. Jakin inbidala honen inguruan, ze da gaixotasun bat gerozta komunagoa dana. Eta
danon esku dau hau zabaltzia eta danon esku dau gu jakitia honen inguruan. Uste dut bebai ikastetxetan eta aldala hitz egin honen inguruan eta beste gai batzuen inguruan da zen txarlak, minbizixan inguruan be aldala egon. Pixkat jendia pentsarazteko, eta hau zabaltzeko, jakiteko eta ez izateko tabu. Zuretzat zer izan da bideoklipean parte hartzea? Mezua zabaltzeko modu bat izan da? Bai, zabaltzeko modu bat eta eske hor parte hartzea izan zen izugarria, ohore bat, anegotia eta eske izan zen placer bat anegotia honen inguruan hitz egiten edo parte hartzen honen gai honekin eta izugarria, ez dago beste hitzik. Eta aipatu duzu honi buruz, gaia zabaldu egin behar dela, hitz egin behar dela. Jende askori gertatzen zaio behar bada galdetzeak beldurra ematen dio, edo nola eraman duzu hori lagun artean, inguruan? Bai, nik uste dut bildurra dala galdetzia, esemu duzaz, eske nik uste dut bildurra dala. Lagunen eta familian babesan nik uste dut ezinbestekoa dela, eta nik bizi dutenez ezinbestekoa, beharrezkoa. Eta, bueno, babes hori sentitzia naizta kalera ez irten, ze defentsak bajudaz eta ezin elkartu, eukitzia behintzat sare sozialako intxe garatuta da zela eta aldala hitz egin bertatik, babes hori sentitzia, ez, eta behintzat hor eukitzia norbait onduen, asko laguntzen dagoela eta arintzen dagoela. Apur bat prozesua. Nerea, orduan gu galdetu egingo dizugu. Zer modu zaude orain? Besoa nola duzu? Minea ematen dizu? Ondo nau. Minbizixa ez daukot, baina besoakin bueltaka nabil, ospitxalera noie, rebizinuak. Momentuotan tratamentu batekin nau, ez da kimioa, ez da ingogorra, baina badauko bere gogorra dan zerbait, ez? Hilebetero jutenaz, tratamentua daukot, eta, bueno, astebete gotenaz hor ezin nazela mugiru. Baina, bueno, aurrera, eta posik, behintzat ez dau gaitza. Lau ebakuntza egin dizkizute, ez da? Bai, momentuz bai. Momentuz diozu, behar bada etorri liteke gehiago edo etorriko dira gehiago? Bai, tratamentua da soldatzeko, baina ez badu funtzionatzen, beste bakuntza badut eukikot, baina, bueno, poliki-poliki. Poliki-poliki. Maitane Ormazabal, arratsaldeon, hitz egin dugu Maiderrekin, Nerearekin, ari gara biekin hizketan, eta aipatu dugun gaietako bat da hitz egin behar dela, honi buruz. Bai, gizartean orain arte egin dugun akatsetatik handienetako bat esango genduken izan da gure bizipenak, esperientziak gorde, izkutatu, ez azaldu, ez bazpare, jendeak ez dezala jakinez erretardun, gezurretazko bizi bat asmatu dugu, eta gezurretazko bizi asko ikusi ditugu, orduan pentsatu dugu denbora askoan, beste gauza horiek beste etxeetan pasatzen diela. Eta den hori pasatzen zaizkigu horrelako gauzak, esango genduken polo negatibo horretako gauzak, etxe guztietan dago gaixotasun bat, gertakizunak, patologiak, esperientzi negatiboak, etxe guztietan eta bizitza guztietan. Eta ezko esaten dunak, gezurra esaten du. Ez da egia. Orduan hau, ze garrantzitsua gaur, Nerea eta Maia zuek egiten aizatena hori dala humanizatuz. Eta aukegu gizarte bat, pixka bat humanizatuta zegoena, ez? Eta aparientzia eta itxuran bizidana, eta emozio hori ez dien ematen kabidarik, eta tapatzari, eta hemen da, ez zuek esan dezue, gogorra da. Nola ez da izango gogorra horrelako bizipen bat? Eta bizitzan, esango genduken, bildurraren emozioa, tristurarena, momentu horietan oso normaladiak eta hori da naturala. Ez daude emozio onak edo txarrak, momentu hortan horiek ateatzen die, gero horrei, esaten duguna, gestionatu, pausoak eman eta aurrera egiten dugu. Baina hori da normala eta ez gorde zer bestela, itxurakeri batean bizitzen geha horrek, oraindikan gaitza handiago egiten dionak,
bai gaixo dagoen pertsonari edo ingurukoei, eta minbizi hitza nik ere nire etxean bizi izan dut, eta minbizi hitzak bildurra kendu esateari, hitzorrek egiten duna da, nereak zuk esan dezu, nik ez nekin, umeek izan zeketenik ez, gaixotasun hori helduon gaixotasuna zala, ez den hori pasatu daiteke edozein momentutan edozer gauza, eta hori da gure bizitzaren errealitatea, eta ikasten badegu, eta gaina Amaiak esan du gauza polit bat, asko daukago ikasteko gazte eta umeetatik, beraiek nola hartzen dituzten gaixotasunak, nola eramaten dituzten aurrera guk asko ze pixu gehiago ematen diogu, eta beraiek daukate esten dugun hori ez, hemen eta orain bizi, hau daukat, honekin aurrera noa, eta bizitzeko gogo hori daukat. Orduan, normalizatu, humanizatu, kontatu eta emozioei, naiz eta negatiboak izan momentu hortan ez txarrak, eman, kabida hori eman. Maider, ari zinen bai ez esaten? Bai, eske egie da. Hori hitza da tabu moduen umeengan batez be, jendeak ez dotzu galdetzen, deko beldurre, zuse esangutzen gotzez, bueno, nik nire kasuen, nik nigatik ingo berba, niri galdetzen doztanean batek, hori, minbizi haukin dau, eta normaltasunez esan zuten dut. Eskau gaixotasuna dau, berak esan dauen moduen. Gero eta gehiago, nik ni abadinon bizinaz, eta Durangaldean dauz ume pillo bat. Baina ume pillo bat dau, eta, claro, berak esan dauena, ez da entzuten, ez ezagune da. Eta gero eta gehiago, orduen, bai. Tira, ahotsa eta kantua jartzen ari gara gaurre aurren minbiziari, eta Piraten indarra kantua Xabier Zabalak konposatua da. Ahotsa Einaute Elorrietak jarri dio, eta hitzak Amaia Agirrek egin ditu, eta gurekin da Amaia Agirre. Kaixo. Arratsaldeon, Amaia. Amaia, oso kantu pertsonala atera zaizu? Bai, nahi gabe, iesi bilin itzan, justu, iskate, bestelako zerriketu batzuk aurkitu nahi nizkion, eta distantziatik abiatu nahi izan nun, eta abiatu nitzan, baina gero, ohartzen nitzan azkenean esan nahi nun hori, eta elkartekin hitz egin ondoren esan beharrekoa bazalanik sentitzen nuen hori ere, eta orduan egia da denek esan diatez, askotan alabak esaten ditez, zer da, niri egin didazun kantua, eta esaten diot, neurria handi batian, bai ez. Uste, saiestezina dela, azkenean distantzia ezin gordea. Saiestezina da, ies egin da ibilizara, zuen etxean oso gertutik bizi izan duzuelako, zuen alabak, minbizia gainditu du. Bai, justu batzuk egin duen rebisioetako bat, baina bai, 5 urte egitea goaz, prozesu hontan hasi ginala, leuzemia diagnostikatu zigutenetik, eta bai, gaur egun ondo da. Moentxe reserborioa kentzeko zai gaude, eta beste ate bat izteko itxaropentsu. Bueno, ze ondo? Bai. Bera ondo, eta zuek, Amaia, zuek zer modu zaudete? Justu Maiderrek aipatu duna, ez da azkenean umiak gaur eta hemen bizi dira, eta gu helduok bizige askotan pasa zaiguna ezin ahaztu, datorrenaren beldur, oraina ezin bizi ez, askotan. Eta beti beldurrez, ikuste dut hor beti atzetik seika izango dugun mamu bat izango dela, beldurra. Eta umeak berriz ez dute etorkizunean pentsatzen ondo daudenean ondo daude, ez da, eta Maiderrizketan entzunetenean goatu naiz ez, nola behin kimioa hartzen izan jare eta botaka ezin buelta eman ez da, eta behin barruan zeukan guztia gustuzunean, jazta, benga, guazen jolastea, ez? Eta da esatezu, Osea, zuen digan etzea rekuperatzen zurea, ez? Alabola ikustean, da gero, 2 segundutan nola ematen dion buelta, ez da? Eta uste dut hori dela, eredu horregatik dian neurri batian, ez? Goazen jolastera, aurrak hori esan zuenean, eta kantuan ere hori islatu nahi izan duzu, ez da? Aurren indarra aipatzen duzu hitzetan. Bai, hor, justu Aspanogi, nik gertukoena Aspanogi dut Gipuzkoarra gehalako, eta gero Aspano basekin izketan ez, Gipuzkoan bereziki beharroa da piraten irudia, ez, erabiltzen dugu, edo buruko zapiari referentzia egin ez daola, eta gero Aspano base galdetu nionean ea kantuaren hitzetan ez, ze mezu zabaltzea zan ezinbestekoa, justu indarra esaten ziaten aldiro. Indarra eta batuta, ez, indartsuago gara. Eta orduan,
bi hoiek uztartzen alegindu naiz izenburutik hasita. Piraten indarra, zu ausardia, eredua, bizipoza, gu, familia, maitasuna eta bihotza, hauek dira hor tartean entzuten ditugun hitzak, hitz positiboa dira denak. Ausardia, eredua, bizipoza, familia, maitasuna, bihotza. Itxaropena. Bai, zerbait garbi baldin baneukan zan, beldurra ez, edo ez dakit, mezu negatiboek noski daukatela, beti pixua ez da, prozesu honetan, askotan aipatzen dira bezala, oraintxe zaude goran, oraintxe zaude beran, ez da. Baina garbi naukan, behin, luzerako geratuko zen kantu batean mezu hori eta elkartek ere justu hori azpimarratzen ziaten, ez da. Mezu baikor bat ahaztu gabe noski, bide horretan batzuk, ez dira iritsi nahi duten lekura. Eta hori ere baneukan buruan, baina batekin da besteak indizketan, bestelako alderdi positibo hori aldarrikatzen, ez? Eta nabarmentzen alegindu ginen. Eta justu hor, Xabi Zabala konpositoreari esan nion, hasiera batean berak musika ez ezik silabako purua ere, bidali zidan, estrofa bakoitzaren metrika nolakoa zan. Eta hasiera batean oso estu, sentitu nintzen oso lotuta, azkenean momentu batean hor bat daolako zu eta gu horrek, ez da, gero egia da, kantu aurrera zijoan enean eskertu egin niola hori, azkenean silaba bakar hori markatu izan ez parit, segurasko etzalako ez zu, ez gu aterako. Eta orduan igual distantziatik gaituko nintzalako. Orduan, batzutan ez, bersoaren neurriak ez dutzen zaitun bezala, bide ematen dizu ez askatasunerako, eta egia esan bide politia izan zen elkarrekin eitia. Bestia benetan ederra da, eta ikusi eta gozatu, egingo dugu hortxe, Piraten indarra. Kolpea erraietan arrakala beldurrak hau zabala babesa ta zaintza profesionala egia onartu ala aur baten begirada gazte baten besarkada min eta bizimin min biziaren bikriskiti zu ausardia eredua bizipoza gu familia maitasuna eta bihotza etxeko txikienen irrifarra itzaltzen ez den izarra hori da gidari dugun iparra txapeldun baten indarra elkarte baten babesen tipena mediku talde honena batuta errezagoa da dena ez galdu itxaropena haur baten begirada gazte baten besarkada min eta bizimin min biziaren bikriskitin zu ausardia eredua bizipoza gu familia maitasuna eta bihotza. Ari garena, Maia Agirrek jarritako hitzak, Inaute Lorrietak abestuta, eta jarraian Aspanogi elkarteko langile bat agurtuko dugu. Nekane Lekuona, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Nekane, ikusi duzu bideoklipa, zer iruditu zaizu? Zoragarria. Eta bertan doen hor, platoan pertsonak, Amaia, Nerea eta Maider, txapelak heltzekoa, ez? Ze indarra, ze ausardia, nola egiten duten, benetan,
beraiek erakusten digute, ez? Ni nire profesioan beraiengatik ikasi, piratengandik eta familiengandik, ez? Eskerritza bereientzako. Nekane, zenbat familiak, zenbat voluntariok, zenbat langilek osatzen dute Aspanobas edo Aspanogi edo Aspanogiko azarazu? Bueno, Aspanogin 4 familiek sortu zuten eta gaur egun 223 famili bazkide daude. 4 langile gaude bertan, gero zuzendari batzordea, 4 guraso voluntario direla, gero voluntarioak ditugu 23 buru belarrienak, eta gero bestelako jende asko horraz gartzen da porrotx, daukagu jende pilo bat gure elkartei babesa ematen, ez? Eta egia esan indarrez beteta gaude, eta urtetik gora goazaziz, eta alik eta zerbitzu gehiena ematen piratei eta bere familiei, ez? Berezi dutelako. Nekane, hauek Maiderrek eta aipatu digute, Maiderrek eta Amaiak eta Nereak aipatu digute, lehenbiziko kolpe hori oso gogorra izaten dela, eta zuek hor egoteak sekulako arnasa ematen diela. Nola bizi duzu zuek lehenbiziko momentu hori? Bueno, guretzat ospitalean ikustea, ez? Familia batean, ez? Bere bizitza nola aldatzen da egun batetik bestera, ez? Nola dagoen bere puzlea erabat deseginda, saiatzen gara, puzle hori berreraikitzen, ez? Eta gure honen eskaintzen, ez? Arreta psikologikoa, soziala, arreta oso bat behar dute adin txikiko umeek, adin txikiko minbiziune barkatu eta bere familiek, ez? Eta horma babesa eskaintzen eta guk alugun honena, ez da? Prozesua alik eta beren emateko ospitalean eta ospitaletik kanpo. Nekane, aipatu dugu, oraindik minbizia tabua dela, momentu askotan, eta zuek hortan hori puskatzen ere lan egiten duzue. Gu hor buru belarri Aspanogin behintzat eta Aspanobasen ere bai, ez? Horretik esan du Nereak ze garrantzia duen, ez? Ikastetxetan itzaleak ematea. Horrelaxe da, ez? Naturaltasunez landu behar da, tabuari aurre egin, esan minbizia ez dela beti berdin heriotza, tratamendu dela itxaropeneko mezua, ze indarra duten aurrek, nerabek, familiek, eta hori nahi dugu transmititu. Eta egia esan ikastetxetan duela gutxi egon gara Bergaran, Bizipozako jardunaldietan, 3 ikastetxetan 7 saio egin ditugu, eta jaso duguna izan da oso aberatsegarria. Parte hartzea, bakoitza bere esperientziak kontatu ditu, nire izebak izan du minbizia, nire amak, nire aitak, eta dana konpartitze hori eta naturaltasunezik, ez? Eta esatea, eske ez da hitz egiten gizartean, bildurra dago, eta telebistan ere ez da aipatzen, bakarrikan kasu konkretuetan, eta garrantzitsua dela, ez hitz egitea, eta emozioak, ez? Aurrek esaten zuten, itzalen ondoren, sentitu dut pena, baina baitare itxaropena, baitare alaitasuna, zein darra duten aurra hauek, familiek, ez? Eta hori dana agertzen da. Itzaldiak ematea garrantzitsua da, eta baita piraten indarra bezalako abestiak eta bideoklipak egitea, ezta? Eta, Amaia Agirre, Einaute Lorrieta, Xabi Zabala, bezalako pertsona erreferenteak hor zuekin egotea. Gu eskertuta gaude horrelako jende aukitzez plazer bada, ez? Eta Bizipozaren parte izatea, ez? Eta horrelako jendea, Amaia Agirre, Xabi Zabala, Einaute Lorrieta, eskerritzak, eta, azkenean konprometituta gaude beraiekin, eta denako elkarrekin, ez? Indar gehiago ditugu, ez? Haur minbiziari aurre egiteko, eta hori behar da, ez? Gizartearen laguntza, eta, babesa. Eta bideoklip honekin lortuko dugu, ez? Gizarteratzea gaia. Indarra, Maider eta Amaia zuek ama bezala nondik ateratzen duzue indarra? Ez da besterik. Ez dagoen tokitik, ez da esaten den bezala, ez? Ez da aukerarik. Ez da indarra, ez da aukerarik. Erorire itezea, ez da. Baina nik uste dut, nik bintzat hola bizi izan dut, justu Maiderrena bezala txu, 3 urte betetzeako, ez? Jarek, beak azkenean bultza egiten zaitu, bai? Eta igual elkarteak eutxi egiten zaitu, bai? Orduan, bultzatzen zaitu aurrera egitea batek, eta erortzen zanean, beti daukazu atzean, ez? Elkartea, eta hor dauden medikuak, bai, egia esan, Oiek ere aipatu gabe justu kantuan neukanik, ez? Zor personal bat ere sentitzen da, ez? Horretik aipamen bat egin nahi nien, ez? Ez talako honetzako bat ere xamurra, ez? Eta onkologoa beti esaten nion. Eske kontuan hartu behar dezue, sartzen zaten momentutik guk badakigula albiste honakin edo txarrak izatozten, zuen sartzeko modua, zuen begirada, hori da gure helduleku bakarra askotan, ez da? Eta igual bereek etziala hortaz askotan ohartzen ez da, baina gero, bereek ere ez, gizakiak eta humanuak dira. Baina azkenean familia txiki bat bihurtzen geha. Medikoak ere bide lagun garrantzitsuak bihurtzen direla, ez da? Tira, ez dakit, azkeneko mezu bat zabaldu nahi baldin baduzue, Nerea,
zerbait esan nahi diguzu? Bueno, hau hitz egin inbidala, zabaltzeko, danok batera egon bigarela, eta, bueno, eta ja bukatzeko, animo, indar eta energia dana hemendik pasatzen da bizen pertsona guztientzako. Horixe, horrekin geldituko gara, animo hitzak denentzat, bai familientzat, bai aurrentzat, bai bizi duten guztientzat, eta benetan eskerrik asko gurean izateagatik. Guztiei ona etortzeagatik, eta Maitane zuri ere bai horretzen egon zareta, eta Nekane baita hor zabalako ere. Eskerrik asko benetan.